Bueno, bizimuru holan zuan da. Holan zuan bizimuru. Bueno, Iñaki, gauza bat, gureko daukek egitik irepentzakizunak ataratzien momentu batetan Abadiñon egon zuan errepresioari buruz, ezto. Udaletzeko alkatie zinegotzi batzuk kartzelan, langile batzuk kartzelan eta gero botata, ezta? Gero dana ez alkatiek, ez zinegotziek ezin jabie bueltatu udaletzera, langile pere ezin jabie bueltatu udaletzera, eta horrela bizi izan zuan Abadiño, bueno, gutxienez 55 urtetan egon amestok. Bai. Baina, egun dugu aspektu honetan totalmente ondo neutralizatu. Inope txope guerriz, ezer gaiti guer. Inopez. Represina hundize baina. Eta horri buelta askotzako kemon. Hor egondok, gaur egun arte, eta ni bajakiak ez adelako gu bajaki hau, iturraldetarrak, bai, iturraldearen alargunak, eskatu aban 1980an, eskatu aban bere gizona, bota iabenez lanetik, eta gero zaienez onartu gerra hostien. Eskatu aban kompensazio, eta 1980an ukatu iotzen honin joko kompensazio. Eta zure egiteri bestotzien egundo ez kompensazio botatzeko. Eso. Eta, situazioa gogorra zuan, gure familiako situazioa gogorra zuan. Oso gogorra. Eta badeuen elkartasun apurtxo bat hor sufriduen zuten guztien artien? Ez toko egon. Horako ez toko egon. Ez. Zeie familizie ingazte. Eta handerie hilde, gazte. Mama Rosario. Abazo zen arrutza behitia. Ne argazilea bajikaz, ikusi goze. Aklagu zartu da,